energi berriztagarriak eta horrekin nahi ezta? Orduan, peleta, egurra, han lurrean ikusiko zenuten zerrautza, zerrautza ikusi zuten lurrean. Peleta da, zerrautza hau, makina batzuna sartu eta ateratzen da, zanpatuta fuerte, horrelako ikutsiko zuten. Egurratikan, zerratokian zer egiten da, enborrak sartzen dira, eta mozten da, eta zerrautza sortzen da. Zerrautza hau, leheno beste zerbaitetan erabiltzen zen, baserritan, ikuluan, lurrian, euri egiten zuenean ikastolan ere bai, ez iristaratzeko, gaur egunean jau debekatza dago. Honek hautsa asko daka, alergiak eta bat, eta odon, asmatu zuten, bero gaiutako erabil dezutela. Odon, ikastolan dakagu tresneri jau, antxiluaitatikan, oditei naranjaitatikan, honek itzen duna da, zurkatu, eta ikartzen du, peleta, hor barruko, deposito, gusten zuten nola sartzen dian binaka, hor barruan dago, sugar bat pizten da, automatikoki, programazio badaka honek, sugarre pizten da, eta su horrek zer egiten du, hor barruan dago, tuberi bat urakin, eta hor ikusten zuten tuberi beltz hauek, horiek dira urak, hemen diga juten da geletako urberoa, plaketa, eta dutxeta. Dutxetakoa bera juten da, bero gehietakoa juten da, berua, plaka gurutzatzen du, eta berriz bueltan etortzen da, zirkuitu bat egiten du, guroi, ozuta guroi, berriz berotzeko, bai?